Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kafe izotzarekin, ez da? Mesedez entzule kontu zibili. Beroa ez da txantxetarako kontua. Atzo Osakidetzak 25 pertsona hartatu behar izan zituen beroengatik. Jaurlaritzak alarma gorria ezarri du muturreko temperatura oso altuengatik gaurko 12 8etara. Temperatura maximoak 37 gradu ingurukoak izan daitezke kostaldean, 40 gradu ingurukoak Kantauri barnealdean, 39 ingurukoak Iragaitze zonan eta 40 ingurukoak Ebro ondoko eskualdean. Neurriak hartu beharko ditugu, adibidez, Baionan bero bolada honen aurrean arriskuak saiesteko 22 eskoletatik 11 zaurgarrienak izan daitezkenak itxi egingo dituzte gaur eta bihar. Berri nau zaratak kristaletan zua geri da. Sei zapiz estalita kanpoan lastargien garaia Eta kontuz, mesedez, suteekin, Euskal eta Espainiako Estatuko Meteorologia Agentziek muturreko sute arriskoa iragarri dute eta badaezpada nekazaritza ustiategietan makineria ez erabiltzeko aholkatu dute besteak beste. Izan ere, bero boladarekin batera abisu horia ere aktibatu da baso suteen arriskoagatik. Aurrikuspen horien aurrean gaur jakingo dugu biharko aurrikusitako San Juan suak mantendu daitezkeen ala ez. Basoak aipatuta, gaur ekainaren 22 baso tropikalen nazioarteko eguna da. 1989 urtean Nazio Batuen ingurumen programak munduko kontserbazio erakundeak eta hezkuntza zientzia eta kulturako Nazio Batuen erakundeak aldarrikatutako efemeridea da. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Baso tropikalak funtsezko ekosistemak dira planetako bizitzarako eta atmosferako karbono dioksidoa xurgatzen laguntzen dute. Beraz, garrantzi handia hartzen dute ingurumena kontserbatzeko. Hala ere baso horiek arrisku larrian daude, mehatxu handiak dituztelako, hala nola habitataren zatiketa eta biodibertsitatearen aldaketa gizakiaren eskuaren ondorioz. Urtero 10 milioi hektaria baso galtzen dira. Kopuru hori kezkagarria da eta gelditu egin behar da. Amazoniaren bilakaera da komunitate zientifikoa gehien kezkatzen duen datuetako bat. Hamarkada askotan, oian erraldoi hau planetako karbono ustubide nagusietako bat izan zen. Hala ere, duela gutxiko ikerketa batzuek erakusten dutenez, eremu jakin batzuk xurgatzeko gai diren, baino karbono gehiago isurtzen hasi dira. Ingurumena zaintziaz ari garela, gaur Erin Brockovicen urtebetetze eguna da. Ezagutzen duzue? Hau da bere historia. Erin Brockovich ama ezkongabea zen. Autoistripu bat izan ondoren Masrian bititou bulegoan hasi zenean lanean, Bertan Ed Masri abokatuaren laguntzaile bihurtu zen eta kasu garrantzitsu bat azaleratu zuen. Pacific Gas and Electric konpainiak Hinckleyko Kaliforniako herri bateko lurpeko ura kutsatu zuela jakin zuten. Konpainiak 1976 arte egin omen zuen hori eta osasun arazo larriak eragin zituen biztanleen artean.
Komunitate txiki honetan norbaitek asma zuen, eztul kronikoren kixa bat, bronkitis errepikakorra, larruazaleko erupzio errepikariak, artikulazioetako min ezoikoak, sudurreko odoljarioak, horrela azaldu zuen Erin Brockovicek berak. Eta beraz, epaitegietara joan ziren. PG-anik $323 milioi kalte ordaina ordaindu behar izan zuen Brockovicen lanari esker. Julia Robertsek ondoren, Erin Brockovich izeneko pelikula ospetsua egin zuen 2000 urtean. Paretaren kontraur bat bizkarrez dago, amarreraino kontatu du ordoaz lagunak, izkutaketan eta ziren inoiz bueltatu natu. Zinema ipatu duzunez, gaurko egunez Judy Garland aktorea hiltzen Londresen Frances Ethel Goom ezagunagoa Judy Garland ez izenaz aktore eta abeslari estatu batuarra izan zen, Hollywoodeko urrezko garaiko ikonoa da, eta 3 urte zituenetik oholtza gainean aritu zena. 30ko hamarkadan amarekin Hollywoodera joan zen zineman lan egitera. Hainbat probatan parte hartu eta azkenean bere ahotsarekin denak liuratuta utzi ostean Metro-Goldwyn-Mayerrekin kontratua sinatu zuen 13 urte zituenean. 1989an 16 urterekin ospea lortu zuen The Wizard of Oz filmarekin. Horregatik ezagutzen dugu askok, baina film hartatik aurrera Garlanden historia sexu abusuek, adikzioek eta oso goiz hasitako ibilbide artistikoak markatu zuten. Lan asko egin zuen eta ospea lortu bazuen ere, 47 urte zituela hil zen pilula gaindosi baten ondorioz. I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue. Aktoreen bidea hautatu duzuenez, nik beste efemeride bat ekarri dizuet. 1989ko ekainaren 22an Meryl Streep estatubatuar aktore ospetsua jaio zen. Yale Unibertsitatean drama ikasketak egin ondoren, New York eta New Jerseyko antzerki ekoizpen ugaritan parte hartu zuen, besteak beste Shakespeare in the Park jaialdian. 1975an egin zuen debuta Broadwayen. 2 urte geroago bere lehen film luzea egin zuen Julia, baina The Deer Hunter filmarekin lortu zuen ezaguna izatea. Hortik aurrera filmografia luzea osatzen joan zen, eta baita nominazio eta sarien zerrenda luzatzen ere, adibide modura, Oscar sarietako 21 izendapen lortu ditu oraingoz. Estreinatu berri duen azken pelikula The Devil Wears Prada 2 izan da, eta ezin aipatu gabe utzi Mamma Mia filmako protagonistetako bat izan zela, zeinen ederra Meryl Streep bertan abesten ikusi eta entzutea. Now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me a fence. Egia esan, zinemareto batean, fresko egoteko gogoa piztu zait hainbeste aktore aipatuta.
hobeto areto batean, futbol zelai batean, baino gizonezkoen futboleko munduko kopa jarraitzen ari zarete? Zen, ni bat ere ez. Baina lotura egin nahi zenuen, ez da? Duela 40 urte 1986ko ekainaren 22an, futbolaren historiako unerik emblematiko eta eztabaidagarrienetako baten lekuko izan ziren kirol zaleek Jainkoaren eskua. Munduko kopako final laurdenetako partidan, Mexiko hiriko Azteca estadioan jokatutakoa Diego Armando Maradona belaunaldi gogoratuko den jokaldi bateko protagonista izan zen. Argentinak eta Alemaniak elkarren aurka jokatzen zuten zelaian, balio sentimentala handiko norgehiagoka zen, 4 urte lehenagoko Malbinetako gerra izan baitzen. Nació fue deseo de Dios crecer y sobrevivir a la humilde expresión, enfrentar la adversidad con afán de ganarse a cada paso la vida. En un potrero forjó una zurda inmortal con experiencia, sedienta ambición de llegar de cebollita, soñaba jugar un mundial y consagrarse en primera, tal vez jugando pudiera. Bigarren zati hasi eta 6 minutura markagailua 0-0koa zela. Maradonak salto egin zuen inglesen arean baloi bat errematatzeko asmoz. Peter Shilton atezaina lehenago helduko zenez, argentinarrak oso azkar ezkerreskua erabili zuen pilota jo eta sare barrura bidaltzeko. Arbitroak Ali bin Nasser tunisiarrak gola baliozkotu zuen. Jokalari ingelesak protesta egin zuten. Alegría del pueblo, rego de gloria este suelo. Maradonak ondorengo prentxarako batean esaldi famatuarekin deskribatu zuen gola. Pixka bat nire buruarekin eta pixka bat Jainkoaren eskuarekin izan zen. Gol polemiko hori sartu eta minutu gutxira Maradonak beste gol bat sartu zuen, oraingoan maixulan eztabaida ezina. 5 jokalari ingeles eta atezaina saiestu zituen mendeko gola bezala ezagutuko zen sartzeko. 2 gol hauekin Argentinak 2-1 irabazi zion Ingalaterrari, finalerdietara joanez eta munduko kopa irabaziz. Azkenean, munduko txapelketa hori irabazi zuen Argentinak. Baina egian futbol gehiegi gaurkoz ezta, beste gai batzuk aztertu beharko ditugu. Venga, guazen giro pixkat kulturetago eta Venga. irakurketa taldeekin hitz egin dugu barkatu, eta, gaur jarraituko dugu eurekin hizketan jakiteko honako hau, feminizatuta ote dauden irakurketa klubak Euskal Herrian. Erki argazkilaria ere ezagutuko dugu, abenturetan murgilduko gara berarekin. Eta gauza gehiago ere izango ditugu zuekin elkarbanatzeko. Noski, puri-puri antartea osatu behar dugu gure entzuleekin, eta gomendio mordoa emango dizuegu. Entzuleok, ekainako 22 ditu gaur, eta astelena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete? Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin entzuleok Xabi Arrieta González egunon. Egunon. Noa Gaztaina Goiarbide egunon. Egunon. Eta hemen mikrofonorik gabe utzi dugu gaurkoan. Bai, gaurkoan bai. Neko Iturbe eta Mendi egunon. Egunon. Goiuri ezei zarandia zuri ere egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1200 du goizak 10:22 minutu, ekainako 22, gu 6 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi esan da bezala, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Ba, entzuleo, goizeko 10:23 minutu eta kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa. I found a love for me. Hemen gure txatean dagoeneko hasi dira, pixkat zalapartaka. Egunon, Junez, guapa, zorionak Iker Gurrutxagari. Hombre, Iker Gurrutxak dira. Iker Gurrutxaga, zorionak. Oraindik orion pendiente daukagu, bisiu zarbua edo jatea. Handen Nik urtean. gaur gozaldu dut Ikerrek egindako reposteria pixka bat eta gero gehiago jango dut. Ba, hemen Xabi Arrieta ez nun ikusi Inigo. A ber, Xabi Arrieta ez nun ikusi. Inigo bai, Goiuri ez. Beraz, Gorka ikusi ninduzun, ni bakarrik. Kontuz euliak, diot hemendik bai, badugu euli bat, pixkate goiza ematen nahi zaidan, Gorka. Dantza 50, noa, etzintuan ikusi zuzenean wiki. Wiki, izulpena, Goiuri, laguntza, zuzenean wiki. Ez dakigu, ez da? Gorka, zuzenean wiki hori ez dugu lortu. Baina, bueno, nasi, itzitze horrelakoa da. Eta maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa ere, 1910 eta June Romateti bargureni dagokio maite dut abiatzea. Ba, nire maite duta, maite dudala negar egitea. Egontzelako momentu bat ez nionan nire buruari uzten negar egiten, eta gaur egun egiten den negarra edo zer gauzagatik. Eta hori izan da ere asteburu hontan, justo lehen aipatu dut, atzo sekulako beroa egiten zuen eguna zenez erabaki nuen zinera joatea aire girotuaz gozatzera, eta Toy Story 5 pelikula ikustera joan nintzen lagun batzuekin, eta izugarrizko negarrak egin genituen denek, hasieratik, eta hori da ere maite dut negar egitea. Carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love. Xabi Arrieta, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta, aurreko larun batean, kuadrilla eguna zan hemen Tolosan, eta etorri zen aspaldiko partez, Ameriketako estatu batuan zeon kuadriako bat. Aurten espero genuen, data hauetan etortzea, aurreko urtean sorpresa bezala azaldua zen, eta agian urte erdi edo urte bete beranduago han egon ginen denak bilduta Baskarian. Eta hori aspaldiko partez aurreko urteko anekdotak ere kontatzen antxe ibili ginen. Eta hor, labur, hori, nire maite duta. Noa Gaztañaga Oiarbide, No. astelena dago, Bai. Oi, astelena, Nire maite dut da. Nire ama proposatu... Mazka, hau txapizkat. Nire ama proposatu zidan. Entzule ez da konturatu. Plan bat iganderako, baina ez dakit, larun bateko eguna eta gero ez dakit egiteko modu nengo nintzen. Baina azkenen bai, nire amatani atzo igandea ginean igeritea itxason, lehenengo aldiz, batea. Eta etzinan hil. Ez. Eta gaina uste nola, baina Ez dut zalantzan jartzen zure igeriketa gaitasuna, ze badakit oso igerilari ona zarela. Bueno, zalantzan jartzen dudana da zure atzoko gorpuzkera. Ez ondo neone, Bai, Ni normalen hobetote naiz, nik uste urrengo. Iganden astelenen baino, hori ikusten ari gara. Tira, itxasora joan zinaten, amata biok. Eta super guztu egizan ere lehen, nik jo nintzen itxasoan lehenengo aldiz duela 2 urte esango nuen, aurreko urteko dueran ez nuen aukeroki. Eta egia esan guztua, eta gaina pozik ze hanka gaizkiuki, eta ezin izan egun lehenago, eta esan ziaten, fisioatuk nintziten honitzen, esan ziaten oso nazala egeritea. Orduan, guztu ginen horbia batean, eta bixe. Aurreko egunean ibilitako guztia ere etzen oso ona izango zurrenik zure txerpetiantzat. Ez, notatu non noi bai. Hauxe noaren maite duta. Eneko, zina zurea, zuk ere larun batean, zuk ere bisaia duzu, Astelen bisaia duzu, bai. Nik ez. Bai, izan baduzu. Gero barrutik nola zauden, baina bai. Bardo, badut. Xabi, badu edo ez du? Nik ez behintzat? Nio berak pixka bai. Okerra egon da, Ostra, hori laguntza erragote izaneko. Bueno, zina zure maite dutan, eko? Ba, bira, nire maite duta da, nik askotan pentsatzet, filosofatu iteet bizitzan ingurun, eta hor, agertu daitezken gauza ezberdinen ingurun, eta askotan pentsatzetena eta esaten dutena, hau ikaragarria da, dira hizkuntzak. Ze momentutan pertsona batek erabakizun,
hu, ha, hi, ha, ho. Esatetikan, de repente, honi maia deitzea. Eta nio iritzu zait ikaragarria, eta maite detoi. Barkatu. Olako gauza. Eske pertsona hau... Ea, larun bateko aztun rekuperatu. Baina, a ver, hombre, hemen astelen... kontua, zertan ibili zen larun batean. Nik ikusi non, eta zintzozi joan, Bai. Egia da, gure WhatsAppean larun bat gauean hitz egin genuela, eta Enekok eta Xabik komunikazio gaitasuna bazuten. Noak ez bezala. Goiuri Zizalandia, zein da zure maite duta? Ni nago Goiuri zintzoena. arreituta, zeharo, Eneko gorentxe bertan bota duen maite dutarekin, baina gauza bat, arrazoia du. Eske hori da, arrazoiet. Horregatik jendeak ikasten du filologia eta Baita gainera, linguistak sortzen dira, eta horrelakoak, aztertzeko, ze nola de Montre bilakatzen dian hizkuntzak. Eta gainera, bitxea iruditzen zait, toki bakoitzak bere hiztegia sortze dula. Eta gaina, adibidez, A sortzen degunen, zeatikan ak euki behar du, bauk A idazten degun bezala, ez forma hoi. Nei dena iruditzen zait ikaragarria. No, no, ha? Bueno, entzulei kontatu behar dugu, zegertatu den orain, ze hau ez da batere radiofonikoa izan. Inigo altxe egin da, eta Inigok bere zapatarekin zerbait egin du, eta dela, bueno, hemen bazebilen intsektu bat. Ez, hor bat zeuden bi zaitximeleta deidakieken, nik uste... mikrofonari heldu. Kontua da, nik noari galdetu didala, ea barrutik edo kanpotik zeuden. Nik oso garbi nuken kanpotik zeudela. Nik oso garbi nuken barrutik zeudela. Eta joan naiz jotzera jakitun kanpotik zeudela. Eta noak esan du, ez! Eta noak kriston susto hartu du, pentsatu ze txikitu egin dugula, baina kristalaren kanpoan zeuden. Molestatzen zizun bakarra eulia zara. Bai, molestatzen diona eulia da, bakarrekan ikusi dula eta esan du, bueno, joingo diot. Eulia ez dakigun undagun, así que... Bueno, ez dakit hor sitxa o tximeleta o zer den hori, baina... Bai. Bueno. Bala garaia. Haze jendea daukagun hemen irratsaio honetan, bueno, nik nire maite duta elkarbanatuko dizuet, eta nire maite duta da, gaur goizean goiz, lehenengo ordutik, aritu garela nire kodariako WhatsApp taldean, beroarentzako irten bideak topatzen. Orduan aritu da, nik hau erosi dut, eta nik hau egin dut, eta nik ez dakit zertutara lehioa irekitzen badut, hau eta hau beste, eta iruditu zait batetik guztiz pertsona heldu funtzionalak bihurtu garela. Ez dirudien arren. Senyorak esateagatik. Eta senyorak, bai, egia da. Pentsa nolako den kontua, Goiurik gaur goizean idatzi didala, zure salan eguzki jotzen ari da itxileioak. Hori da bere bizitzako kezka nagusia. Baina, ze polita. Oso polita. Etxetik atera naiz, eta ikusi dut, Inigoren eraikinean, eguzkiak bete-betean ematen ziola, bere egongela, eguzkizpiak sartzen ziren, horrela, Inigoren egongelara eta Inigok zeuzkan lehio guztiak irekita. Eta orduan, idatzi diot esateko, aizu, gizon, itxi, etxea berotuko zaizu, bero gongo da. Ez ziterantzun, Etxi ditut. Oso ondo. Hori zen garrantzitsuena. Bueno, hori zen ere maite dutan, nola, beroari aurre egiteko ere komunitatea beharrezkoa den, ze horrela elkarrekin trikimaioak elkarbanatu, eta horrela egingo diogu aurre honi, nik baina aipatu nuen hemen, 28 gradu zentigradu dela niretzat gehienezko beroa nik jasan dezakedana. Eta bueno, 28 gradu horietatik urrun ibiliko gara gaur, bihar, etzi, eta kezkatuta nago, eta... Gaur biharetzi. Uz dezagun hor, bizkat entzuleari ere post bizkat emateko gaur biharetzi. Ostegunerako ja. Hoi izan dut. Bai. Ematezun bizkat gaur biharetzi, bai, eta 3 puntutxo. Bueno, ez dakigu, bai, kusiko dugu uztaia nolakoa den, abuztua nolakoa den, baina tira, bai. Eta orduan, horixe, gaur hitz totelka ari banaiz, ez naiz ni, beroa da. Arkatu entzuleo hemen euliarekin borrokan gabiltza. Beroito garria baino okerragoa da, elbi hau, Gero nik esatu egiten naiz, ez digute inoiz emango argia komunikazio saria, edo horrelako gauzak ez dizkigute inoiz emango, eta gero horrelako saioak entzuten ditut, eta esaten dut ze emango digute. Goiuri, nik gauzak esango izu, badaude sari batzuk inoiz emango ez dizkigutenak. Beraz, batzutan nobea da asumitzea.
kantatzen zen Ruperrek inorketzidan esan, zuri igual inorketzizu esan. Euskaldun izatea zein zaila den. Gaztelania erabili ezaket. Venga. Vaya puta mierda de comentario. Bueno, igual, vaya puta mierda de capacidad de comprensión. Ze gustatu ino, ze gustatu niri. Kontua da ez duzula ulertu. Ez, sentitu dut Bai, barkatu. Egoak moztu dizkidazula. Ez duzu ulertu eta egoak irabazi dio zure balaztari. Hementxe gabiltza, intzaren utzidazu arnasten entzuten kantu hau, disko hau, atera zuen Aeri 2023an, Durangoko azoka zoragarri bat eman zigun, intzak, intza unano izango da ezta? Edo asmatzen ari niz? Intza unano, bai? Eta musikatik urrun dabil, emakume hau, baina nahi genuke berriz ere kantuan entzun egia esan. Bien bitartean, Aeri intzaren diskotik utzidazu arnasten ari garen zuten. Eta guk badugu zuekin elkarbanatzeko beste maite dudat, segituan entzungo dugu Gorka Santestebanek atzo gauez erantzun zidalako, idatzi zidalako, esan ez aizu biharko maite duta hemen doa, bueno, audio festa bat biali zidan, baina batez ere maite duta. A ber, zein dago Gorka, hemen dauzket, hainbeste audio dauzket, ai ama. Bueno, nik bitartean ere maite duta elkarbanatuko dut. Zedan maite dut eta maite dut ez. Eta da pixkat, alako beroa egiten duen gau betan lehioak iriki, lehioak, baina aldetik aldera eta argia sartzen da logelan, zaratak sortzen dira. Eta beroa gau betan ez dut zain. Ni saiatu ez dena iken. Goizeko, bueno, a ber. Goizeko 7 23 gradu zeuden. Arratsaldeko 7 27, 28 zeuden, 15 graduko jetxiera egin du. Zen gauzei. Baina etxea freskatzeko moduan. Bai. Ez duzu nahikoa iriki. Dena zegoen ireketa. Ba, nik irikin ditun temperaturakin, eta hurrengo goizan 5 gradu gehiokin esnatu nintzen, Xabi, dakuzu, bi aukera. Edo termometro aldatu behar duzu. Ondo dijoa. Edo etxe aldatu behar duzu. Ez tare. Ze ez da posible temperatura kalean 15 gradu jetxita, zure etxeak 5 gradu gora egitea. Badago fisika zure kontra. Baitare. Nik uste larumatekoak oraindik eragite diola. Bai, ez da. Igual aurpegi honen Xabi dauka, baina barruko aldea... Ez dakit aurpegi, bai. Hau izan da pixka bat, nire lagun bat joan zen udalekuetara eta begirale gisa eta bera ziurtzegoen, argaltzen ari zela, eta orduan bere buruarekin edo ingurukekin elkarbanatu zuen, apostua etzekiela, 5 edo 6 kilo galdu ote zituen udalekon iraupen horretan. Eta orduan, denok esan genion, joan zaitez, azkeneko egunean hemen Alboko herriko ambulategiran badago, eta pixatuko zaituzte, eta ez dakiz zer, eta jakingo dugu, benetan, 5 edo 6 kilo izan diren galdu dituzunak, eta antxe joan zen, eta 8 kilo gizan duta, bueltatu zen. Eta behaz ziurtzegoen, 5 kilo galdu zituela, edo 6. 5 galdu eta 8 irabazi. 8 irabazi, hori. Badaldea, Zure temperatura bezala, kalean 15 gradu jetxita, zure etxeak 5 gora. Bai, bastante goiuren lagunaren antzeko egia esan. Niri, sentsazio hori ez duela erabat ondolo egin, baina gustora esnatu naizela gauean zehar argi dexente sartzen zen, buelta egin, askotan loaren plazerra, izaten da goizaldean konsiente zarenean erdi lo zaudela, lo zauden bitartean oso lo zaude. Eta orduan, esnatu, buelta erdia, temperatura jatxukun zegoen, badakite zaudetela oso ados, baina goizeko 3etan 27 gradu zeuden, temperatura horrekin loin daiteke. Senyorak kenduta, men jun eta goiuri ikusten ditu. Ni beharret norbait abanikatzen. 27 gradu kilo? Ez. Zerezu ventiladora etxe? Gaur ni joa erostea. Kontu zibiliz, nire senyoran WhatsApp talde honetan esan dute agortzen ari direla eta... Ja. Bai. Horre ere azkar ibili behar da, Horrere, beste zertan ibili behar da azkar? Ez dakit, pertsianak goizistea. Hori garrantzitsua da. Bai, hori garrantzitsua da. Gorka Santesteban emaite duta. Kaixo, egunon ekipo, egunon Inigo, egunon Goiure, egunon guztiak, egunon June. Bueno, nire maite duta da batetik CDR da ez, kazetaritza kalean egitea, eta batez ere ordain jaiak eta festan daudenak ez, CDR
Tolosako herri bateako kuadrilla eguna antolatzea. Egia da, olako festa bat aspaldi ez nuena ikusten, eta bai gozatu non, bai giroagatik, kuadrien arteko balten jeitxera zelako giroa zeon, gero erraldoiak flipatu non asko erraldoiakin eta zelako ambientea zeon eta bixe. Eta bestetik ere eskertu nahi dut ere gure proiektuari babesa ematen dion jendea, ez? Ze batzutan pentsatu izan dut, ea proiektu hau igual jendeak igual pentsatu dut dela, ez dakit, tontakeri bat, eta ez da tontakeria, honen atzean denbora dago, ordua daude, eta, bueno, ederra da eskatzen duzun, ez dut esango izena, pertsona bati eskatzen duzu laguntza, eta, bueno, eskatzen duzu laguntza, eta laguntza dizu, eta kontatuak batzutan ona dira, hasi hola ze. Eta zeretari dagokionez, begira, jarraitzen dugu FOMOarekin, makrokontzertuarekin, eta jarraituko dugu, hau norbait, edo pankata batekin azten danen, edo hori, baina, bueno, ni zetake kontzertua hasi nintzen ikusten, eta hasieran ondo, baina gero ez nuen ulertu, eta ez zidan asko gustatu, eta telebistaritzan. Tira, Gorkaren maite duten, 3 maite dut, edo 2 maite dut, eta iruzkin bat maite duta sareari, nolabait proiektua babesten duen jende horri, eta horrexegatik, Idoiaren eta Aritzola etaren sarearena kantu hau hautatu dugu, eta gero Gorka gaipatu du, zetaken kontzertua, emanaldia, mitoroaren 3. hori, ez zuela ulertu, uste dut, iruzkin horretan jende gehiago entzun dudala, nintzen bertan egon, baina kontzeptu guztia etengabe jarraitzea etzela erresegi izan batez ere bertan zeudenentzako, baina asko gozatu zuenik ere irakurri dut, akaso tentena ulertu beharrik ere beti ez dago. Ez dakit, Goiuri bertan izan zen, ez dakit beste norbait egon zareten? Ni ostira lezten. Bazu ere bai. Eta? Imanol. Eta Imanol ere izan zen. Nik kontzertua dena, hau da, abestien zatiak eta nik asko gustatu, oso gustora entzun nituen, gainera momentu batzutan emozionatzea iritsi nintzen, ikustea adibidez Maxus bere 3 alabekin kantatzen, eta horrelako irudiak egia da historia jarraitzea etzela erresa, lehenengo zatia oso historiari lotuta zin joan, beranduago bapatean ematen zuen historia pixka bat alde batera gelditzen zela eta kontzertuan sartzen zela, ulertu ezakit kontzeptua ez ulertzea, eta nik bazeuden gauza batzuk oraindik ulertu gabe edo gelditu zitzenak. Batez ere, anginen entzat, zelako dialogoa ere erabat ondo ulertzen altagozetatik. Baina, nik kontzertua dena eta bestiak direnak gustatu itzaizkean. Nahi duzuen ere... Bai, pixkatu nuke Goiuri, eta entzuleak akaso ere bai. 80.000 lagun izan dira San Mamesen azken asteburuan, baina 2,5 milioi edo 3 milioi euskal herritar ez izen bat garen zehazki, arte, jende asko zuen iruzkinak eskertuko ditu. Bueno, nik aipatu behar dut izugarria iruditzen zaidala, eta hori dela lehenengo iruzkina, 80.000 pertsona batzean, soilik euskeraz den ikuskizun batekin ez, eta soilik euskeraz den proiektu musikal bat oinarri duena, eta niri izugarria iruditu zitzaidan, batez ere ni ez naiz futbolzale, hori askoten aipatu dut, beraz ez naiz inoiz egon San Mames inguruan partida bat dagoenean, baina badakit inguruko taberna asko bizi direla
partida egunetan ateratzen duten diruetatik, eta taberna asko ingurukoak, San Mames ingurukoak, badirela, oso futbolera bideratuta dauden tabernak, eta menu bereziak dauzkate futbol partida dagoenean, eta dekorazioa ere futbolera bideratuta dago, eta aitortu behar dizuet, niretzat kontzertu hasi aurretik, ikustea nola taberna guzti horiek beteta zeuden, eta ez futbol zalez, iruditu zitzaidala, oso polita, ze benetan partida eguna zirudien, Bantxe dago estadioa, kanpoan jendetza dago, eta kanpoko inguruko taberna guztiak beteta daude, eta beteta zegoen, baina ez zegoen futbol partidarik. Eta han zegoen jendea ez zegoenan futbola ikusteko, eta hori oso ederra iruditu zitzaidan, eta aitortu behar dizuet, nik ez dio dela meriturik kenduko pei hori, eta zetak proiektuari, eta zetaken dagoen lantalde guztiari, ze langile mordo bat aritu dira, emanaldi hau prestatzeko, ze estadio bat da, eta zoragarria. Aitortu behar dut, kanpotik etortzen denean, edo zein musikari ospetsu eta betetzen dituenean, belodromoa, San Mames bera, edo beste horrelako estadio handi batzuk, edo leku handi batzuk, normalean lerroburuak izaten direla. Bruce Springsteen hace bailar a 15.000 personas. 10.000 lagun Coldplayrekin negarrez. Eta normalean hori izaten direla, eta pixat pena baten bandit, bereziki gaztelaniazko edabideetan, lerroburuak ez direla izan zetak konsigue 80.000 bisitari kontzertuetan baizik, eta kritikatik ere ikusi ditu dala. Ez ditut ikusi baino zegirotan kritikatik. Pizat emango dizut. Akaso erderazko edabide hoiei, pixkat nolabait euskal politikan konstituzionalismoan kokatuko genituzken hoiek, zerbait esaten hasita, ez dira oso gustora geratu Iribar eta Kortabarriaren 50 urte ondorengoko irudi historiko horren replikarekin, esaterako. Bai, horretan sartu gabe. Badaude gauza batzuk nik ustez, Bruce Springsteen badator eta El Correo del Diario Vascori ez dio inungo azkurarik sortzen, baina zetaken kontzertuan zen eta nien aizen egon, eta enagoen erabat ados ereduekin eta badaude komponente politiko batzuk, igual, edabide batzuk zaizkinak, bat ere erosoak egiten, eta diskurso batzuk ez, eta txalogarriak iruditzen zaizkidanak den esaten hasita. Bai, baina sartu gabe horretan ja, bazait, El Correoko lerrobura irakurriko dizuet, zeta culmina su epopeya en San Mames con un show bajo lluvia y con altibajos. Eta hori ez da esaten Bruce Springsteen datorrenean, edo datorrenean aipatu bezala Coldplay, edo U2, edo dena delako, ez? Gero agian bai, albizaren testuan arruan badago jartzen dela, baino altibajos izatea, lerroburuko bost hitzetatik bat, ja iruditzen zait, horrek pena eman dit. Gero, kontzertua bera baztertzen sartuta, niri iruditzen zait estadio batera eramatea gidoi bat duen emanaldi bat oso zaila dela. Oso zaila da, eta horregatik estadioetan edo ez dakit, saskibaloi partida batean, badaukazunean esatari bat, speaker bat dagoenean, oso tonu bereziarekin hitz egiten dute. Zugaten balin bazara Baskoniara, eta entzuten duzu, bertan dagoen speakerra, badauk oso tono berezi bat erabiltzen du, denok uler dezagun, ez? Saskibaloi partida batean, jende asko biltzen da, eta ulertzeko, esaldiak ere ezin dira oso korapilatxoak izan bestela ez da ulertzen. Ezin dituzu ezagitzen bat hitzeko esaldi luzea eta subordinatuak egin ez delako ulertzen. Eta iruditu zitzaidan, gidoi aldetik, estadio batera eramateko proposamen hori pixka bat falta zela hori. Gidoia egokitzea ze ulertzeko zaila zen momentu askotan, ze sonorizatzeko oso zaila da, estadioa sonorizatzea oso zaila da. Eta orduan, han, 40.000 pertsona gidoi bat jarraitu nahian, baino askotan, egia da, aitortu behar dizuet, ezin zela jarraitu, kosta egiten zela ulertzea, hantxe pantailan ikusten duzu Candido Uranga, eta Candido Uranga ari da peiorekin izketan, kontrolaz eta algoritmoaz, eta kultura erraminta, kontrolerako erraminta gisa erabiltzeaz, eta egian ideia orokor bat egin dezakezu, baino hitz guztiak ez ziren ulertzen, eta pena bat da, ze gidoian egonda lanketa bat, eta parte zati asko zeuden, horixe zirenak, ez? Antzestuak zirenak.
niri hori gustatzen zait. Hau da, ni ez nintzen joan kontzertu horretara soilik musika entzutera. Horretarako diskoa entzuten dut eta kito. Nik gustoko dut, ekitaldi honetan, zerbait berezia sartzen dutenean, eta badagoenean gidoi bat, eta badagoenean historia bat, eta hori. Baina egia da, niretzako pena, ulertzeko oso zaila zela, eta tarte asko zeuden hori antzestuak, eta Antxe Jon Plazaola eta Erika Olaizola etera ziren, eta beraien artean ari ziren ikamikaka, eta etzen oso ondo ulertzen, eta batean entzuten zenuen Gernikako Arbola, eta entzuten zenuen Kimua, eta entzuten zenituen horrela hitzak, eta ideia bat egintzen ezake, baina gidoia bera, etzen osko ulertzen, eta horrek pena eman zidan, ze batetik aria galtzen duzu, eta bestetik errexagoa da deskonektatzea. Eta pena bada, jendea ez dagoenean guztiz konektatuta. Eta iruditu zitzaidan, adidez, Nafarroarenan lehenengo mitoaroan, hango, ezagitzen bat, 1000 pertsonak denak mundu guztia zegoela isilik eta konektatuta gertatzen ari zenarekin, eta Momoxi horren historiarekin, eta mitologiarekin, eta estadio batean hori oso zaila da, naiz eta gidoia ondo hori bada inguruari gehien entzun dio dana, eta orokorrean mundu guztiak, hiruak, sekuentzia guztia jarraitu duenak, Nafarroaren ara jo duela, ez? Han gozatu nuen gehien, edo han ulertu nuen gehien, edo egia da, behio reparazi zerbait uka ez badakioke dela ambizioa eta asmoa hundiarekin gauzak egitea. Ero, esaten duena, ereduekin egon gaitezke ados edo ez, baina bertaratu beharrik ez dago ikusteko ikaragarrizko despliegea, saiakera, tekniko, visual, artistiko, aktoral, egon dala ez. Eta kontua batzutan hori ambizioak teknikarekin talka egiten duela. Hau, Anuetako belodromoan izan zen bigarrena. Bertan ere horrelakorik aipatu zen, ez? Segun kaskoekin, sentsazioa etzela erabate, inmersiboa, beste batzui asko gustatu zitzaien. Laugarren bat egongo dela. Hori ere badakigu eta sarrerak atzo jarri ziren salgai. Agortu ziren. Agortu ziren lehenengo bidatak, 3. data bat iragarri dute urtarriaren 16-rako, eta, gidoiarena kritikatu dut, baina ez dut amaitu nahi aipatu gabe oso une hunkigarriak ere bizitzeko aukera eskaini zigula Peiok, eta niretzako ikurrina eta Nafar bandera, eta Nafarra ikusi genituenean bertan, ni ere hunkitu egin nintzela, bere amonari egin zion aipamenak ere izugarri hunkitu ninduen, Amona Karmele Deuston jaioa Antxe zegoelako palkoan, eta oso ederra iruditu zitzaidan, Peiok esan zionean, Amona itzuli gara Bilbora, eta orain etxe bat daukagu. Eta oso ederra iruditu zitzaidan, eta ederra iruditu zitzaidan baita, Ramon eta Maixux, edo benetan niretzat kontzertuko momentazoa izan zena, eta gidoiarekin zerikusirik ez zuena, eta etorkizun distopiko batekin zerikusirik ez zuena, izan zela bere Arbizuko kuadrilla atera zuenean, eta Arbizuko kuadrilla jarri zenean hor musika jotzen garaje batean baleude bezala. Ikuste zitzaien gozatzen, eta ikuste zitzaien beraiek disfrutatzen aizela behien artean. Esan beharret, etxetik ez dela hain ondo entzun, ze pasa daiteke norbaitek esatea, etxetik nik atzo berriro jarri nuen hori ikusteko, eta zeuden mikroren bat edo beste batzuen gainetik, eta egia pertsona hori karrasika zegoela mikroan kantatu beharrean, orduan ez da hain ondo entzuten, baina nik han bertan gozatu inun, eta ondo oso. Han bertan zore garri izan zen, eta gainera gustatu zitzaidan, Peiok azaldu zuen, begira guain dela 3 aste elkarrizketa bat egin zidaten, eta lehenengo galdera izan zen, ze kolaborazio egongo diren kontzertu honetan, eta galdera horrek asko pentsarazi zuela, eta esan zuela, kolaborazioak hori ez da garrantzitsuena da, eretzat zein zertan garrantzitsua ez, eta hau da kolaborazio garrantzitsuena da, olako zerbait esan zen, eta nire Arbizuko lagunak, eta Antxe atera ziren, eta izan zen ederra. Nik ere aipatzeko, igual gehien ulertu nion aktorea izan zela Junen Ogeirasi, ulertu nion dena, eta zoragarria izan zen. Bai, hitz egiten, bai, aktore lanetan, eta abesten zoragarri, ados nago. Entzuleok, minutu batzuk hartu ditugu Zetaken mitoaroaren inguruan ere aritzeko, bertan Imanol, Julen Goikoetxe lankide ere bertan zen, gutar batzuk bintzat ibili dira, Bilboaldean asteburuan, eta karri dugute, hango lagintxo bat, edo bintzate, interpretazio edo kritika edo errepaso txiki bat, baina, emanaldi anitza, esango dugu, impactuz eta estimuluz kargatua,
eta nolabait irratsaio batean kontatzeko, nahiko zaiare gerta daitekeena. Goizeko 10:43 minutu izango dira 3 segundu barru, Xabi, Noa eta Eneko agurtu egingo ditugu, gero baten bat, uste dut Eneko bueltan etarriko zaigula puri-purian tartera, baina gu gaurko gure lehenengo gonbidatua, aurkeztu behar dizuegu entzuleok, bagoaz aurrera. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat ezala, bidaia berri baten bila. Korrika, arranduaren negaldia lumadi berriaz. Korrika, irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Lau buru bat gato batean baino euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Keep calm and bigarren kafea. Zein da modua begirada bat pizteko, argazkietan ondo nagola saltzeko. Urdinak, txuriak, naranjak, berdeak edo beste hainbat kolorek osatzen dute gure Euskal Herriko paisaia urtaro edo eta une ezberdinetan. Itxesertzetik Ilunabarra ikustea edo eta mendi puntatik egun sentia ikustea. Izaten dira askorentzat urtean behin egiteko planak. Beste batzuentzat ordea ia egunerokotasuna edo asterokotasuna izatera iritsi daitezke. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Mendiak, egunsentiak, Ilunabarrak eta kamarak loturik ikusi ditzakegu Gordeleku izeneko argazki erakusketan, baita Erki izeneko Instagram kontuan ere. Aitor Erkiziak, Erkik 6 urte daramatzalako kamara eskuan gure herriko eta baita munduko beste txoko batzuetako paisaia ederrak argazkien bidez gordetzen. Argazkietan gordeta daude paisaiak, baita Erkiren esperientzia ezberdinak edota berezat Gordeleku bihurtu direnak ere. Gaur menditontorrean beharrean bigarren kafean dago, haren esperientziez aritzeko asmoz. Egunon eta ongi etorri Aitor Erkizia. Mi esker, egunon zuei, bai. Egunon, ondo altzabiltza? Oso ondo, oso pozik, hemen egotakit. Baita... Hainbeste entzun da eta hemen egotea oso pozikan. Baita gure, inoiz entzuleak entzundu Erki gure uginetan esango nuke lehen aldiz berriro, Pablo Zurutuzaren podcastean, ezta? Bai, ibili nintzen. Eta ez dakit doinuetatik aratago bat, gartxotun sainek ondu zuen zurekin? Anaiakin, Mikelekin, ados. Beraz, zu Paulorekin bakarrik entzun zaitu hemen. Aurrez aurre oraintxe, postez gainera. Bi galdera dauzkagu zuretzat, Erki, argazki gintzarekin zerikusirik ez dutenak, gero zuk lotu ditzakezu akaso. Bueno, bale. Baina goiurik egingo dizkizu eta bietako bat aukeratu behar duzu. Bai, da bigarren kafeko bi galdera ofizialak dira. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat zuregana eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain arteko guztia, konta dezake soilik etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Laburragoa da galdera, baina agian zailagoa, ze askotan ez dugu pentsatzen, hileta eta funerala eta kontu hauetan ez. Baina, esan bezala, nik biak egin dizkizut, bata pelikularena eta beste funeralarena, eta zuk aukeratu behar duzu zein erantzun.
Bueno, igual lehenengo galdera. Oso no? Eta izango zen, guain azken 3-4 urtetako etapa hau. Argazkiekin, mendiekin, kotxeakin, eta leku berriak ezautzeko aukerarekin. Ze polita asko gustatzen zait gonbidatuek esaten dutenen, orain bizitzen ari naizena, edo azken urte hauek horrek esan nahi du, etapa politian zaudetela. Edo kontatzeko asko dagoela bintzat. Hori dela gehiena. Bale, hasiko gara pixka bat elkarrezketarekin galdera ofizialak ja erantzun ondoren, bai lehenik eta behin galdetu nahiko nizukena dela nola hasten da bat bide honetan, noiz hasi zinen eta nola? Bueno, ni hasi nintzen, 2019an, anaia kamera bat erosizun, nik asko komentatu nion, kamera bat behar genula etxean, ez genula behar, nahi genuen, eta berak diru bazekan, eta berak erosizun. Hortikan aurrera, ni hasten nintzen bere kamera berari lapurtzen, eta gero aldi berean ezagutu nituen beste 3 lagun, kamerakin eba izebienak. Eta hortikan hasi ginen, elkarrekin argazkiak ateratzen, bate kotxea zekan, orduan kotxe horrekin, joten ginen lesakara, aiako harrita, oi hartzunea, eta hasi zen pixkat nire zaletasun hau. Konfinamenduarekin ere hor sortu zenez, zuk gaur egun daukazun harreman bat, ez da, irakurri dudanagatik. Hoi da, oi hartzuneko xaguerrekan, hor daun baserri batean pasanun konfinamendua, eta hor hasi zen pixkat nire mendiztaletasun hori gehiago azten, ez? Hainbeste naturakin hor bizitzea egunero, eta etxetik atera eta erreka aukitzea hor, mendia eta zuaitzak eta animalik, hori zantzan nire hasiera hor. Lehenengo kontaktu hori de eta gero, sare sozialetan sartuz gero segituan ikusiko genuke bibak hitza behin baina gehiagotan agertzen dela zure sareetan. Eta egongo da jendea ez dakien azter den bibak egitea, eta galdetu nahiko nizuke pixka eta azaltzeko, baina baita zergatik egiten duzun bibak. Bueno, bibak deitzen da praktika, dela mendian gauea pasatzea, inungo strukturari gabe, batzutan igual naturarekin inditzazkezu struktura, baina normalen izatea nire kasuan esterila bota, eta esterila gainean lo egin zakuarekin, eta igual udaran igual zaku gainean jarrita, baina normalean hori da struktura gabe, bakarrikan zu eta mendia kasuntan. Eta zu eta mendi horretan, zergatik hasi zinen zu bide hori erabiltzen, edo beharrezkoa da ikusten zenuen mendian bertan esnatzea? Bueno, nire lehen guzua komentatu zean, beha txikia zenean, jute zala surfeatzea, ondartzeta, eta askotan bertan pasatzen zutela gaua, eta ideia horrek, gustatu zitaidan ikaragarri, eta horra nintzen pixka gehiago investigatzen, formatzen, gauza asko irakurtzen, bideo asko entzuten, eta gehiago ikusita nik nahi dituen argazkiak ateratzeko kondizio batzuk diala eguneko lehenengo eta azken argiak, orduan mendi tontorrean badaka bere xarma oso goiz esnatzea eta gau ez igotzea, baina baitaren niretzat bertan gaua pasatzea. Orduan da eskusa honena, bertan gaua pasatzeko. Aipatu ez nik nahi ditudan argazki horiek ateratzeko, esaldi horretan badago prestatuak izatearen edo pentsatuak behintzat izatearen ideia hori, ze argazkiak ondo pentsatzen dituzu atera baino lehen? Bai, asko. Gordeleku erakusketan aldarrikatu nahiten gauza bada, nik uste azken urteetan sensiblea de asko galdu degula argazkikiko, Instagramen eta sare sozialetan argazki pileko ez ditugu egunean zehar. Eta, bai uste badaudela argazkilari asko, beraien argazkiak planifikatu, ordu asko itxaron, hori, merito asko dakala argazki batek. Eta pixkat hori aldarrikatzeko eta hori planifikazio asko dagoela. Eta nola prestatzen da argazki bat, egongo da jendea oraindik ez duena inoiz pentsatu ere nola prestatzen den? Ja, ni adibidez, hemen Euskal Herriko mendi askotan ibilia izan naiz, orduan pentsatzet, nire gustatuko litzadaken, kasu hondan igual ez dakit, Ernioko, igual iparraldeko aurpegia edo, imaginatzen dut, orduan jutena izudaran, eta pixkat, azten ez bueltak ematen ingurutekan. Aber nondikan atea dezakedan, nik buruan dakadan argazki hori, igual elurrakin edo ilun nabarrean edo egun sentian, eta hor hasten ez gauza jun, eta probak egin, eta asko faiatu. Hori galdetu nahi nizun, ze egongo dira momentuak ez, asko pentsatutako argazki horiek,
behin eta berriro ego eta hala ere ateratzen ez direnak gertatu zaizu. Bai, asko. Eta, gertu daude mendiak, erresa da beste kondizio batzuk bilatzea edo beste aukera batzuk. Baina igual Pirinotako mendi tontor oso urrute dago, ordu asko daude, eta hori dia igual zaienak. Eta suposatzen dut ere, prestaketa horretan, askotan ikusiz gero zure sareetako bideoak, bakarrik egoten zara askotan, ordu asko dira bakarrik, ordu asko ibiltzen bakarrik, ze izaten duzu buruan momentu horietan? Lasaitasun asko. Bai, hasi nintzen bakarrikan juten, zen ere inguruko inorretzan animatzen. Eta orduan, no me quedaba otra. Orduan, juten nintzen bakarrikan, eta horregatik bai, nik uste desarrollatu dela pixkat, bakardadeari, bazaki maitasun hori ez, eta bain askotan kostatzen zait beste norbaitekin jutea. Orduan, argazkia balin bada helburua, igual bakarrika juten naiz. Nahi balin bada beste plan diferente bat egin, edo, igual, norbait deitzen dut, edo norbait animatzen du bada, horrela. Eta egon dia, zure argazkiak pixkanaka geroz eta ikusle gehiago lortu dituzte sareetan, egon dia momentuak idatzi dizutena, nik gustatuko litzadak zurekin joatea, eta bai argazkiak ateratzera beraiek, ikusteko pixka bat nola egiten dezunzuk, eta horrelakoak egon dira? Bai. Urte bugeran egite ditut egutegi batzuk, eta jendeak, egutegioak saltzen ditut, eta orduan jendea ezagutzietela egutegi horien esker. Beraiek eroste jate, eta gero elkartzen gara, eta igual kafe bat hartzen dugu. Eta kontatzen jate pixka beraien historia, gustatuko litzaidakela, beraiei nerekin bueltat ematea, edo gehi ezagutzea, eta ditut hainbat ideia oraindikan garatu behar ditu dela, baina igual mendi buelta generala sortzea, edo badaude ideia batzu, baina oraindikan garatu behar dira, hori da. Aipatu dut ez, eta zuk esan duzu, 2019tik hasi zinen kamerarekin eskuan, beti ere, hasierako argazkiak eta oraingoak alderatzeari ematen diogu askotan, baina zer esango zenuke dela gehien ikasi duzuna ordutik ona? Nik uste dela, bazuk lortu dezakezula, uste dezuna baino askoz gehiago. Ni beti nintzen pertsona bat asko limitatzen nintzala, baliabideengatik edo ez dakit, igual materiala oso garestia dela, ezin dezula horreaino iritsi, igual fisiko kitza delako oso prest. Eta nik uste hainbeste ordu dedikatuta honetara ikasietela hori dana ez dela pentsatzegun bezaintzaia. Eta zegoen hasi zinenean edo bideo honetan argazki bat bai edo bai ateratzeko gogoa zeneukana lortu duzu egonda horrelakorik? Bai, badaude oraindikan lortu nahi ditudanak ere, baina Pirinotako hainbat leku batera ditut, nik buruan dituen kondizio horietan, eta Euskal Herri oraindikan nortxena burrokan hainbat argazkirekin oraindikan, baina iritsiko dira. Jakien daiteke horietako oren bat zen? Azken urtean arama, jaztakit, 8 hilabeteo burrokatzen aiako harrian siluetakin, eta jargi bete ateatzen, pustatzetikan. Orduan, naiz txaiatzen teleobjektiboekin, Donostitik ateratzen, ilargia handia ikusteko, eta igual ilargi bete daunean, laino bat sartzea, eta ez dut ikusten, edo justo egun horretan nik igual ezin dut, edo orduan beti dau burruka bai. Borroka horretan jarraituko dugu sareetan argazki hori bat batean publikatzen den, eta egongo gara. Horrek ematen dizu, zan duzu 8 hilabete entzule, baina ilargi betea hilabetean behin. Hori da. 30 egunez behin, edo. Bai, oso konkretu da mundu. 8 egunetan behar duzu lainorik ez egotea, zu libre egotea. Tando planifikatzea, igual nik buruan dakat, ateako da larditikan, eta igual ateatzea oso azkerrean. Eta ja zure posizioak ez du bali. Hori da, ez du bali. Orduan hori berriz zuzendu eta ikasi, eta hilabete bat itxoin. Eta hilabete barru ere, bere irtera puntua zertxo bai despazatu egingo da. Hori da, seguramente bai. Ibiltzen zara astronomia aplikazioekin edo... Hori da, bai, ikusteko, ezin dan, jarriak edo guzkia egingo duen mugimendu hori edo ibilbidea. Beraz, oso landutako argazkiak izaten dira. Bidaiak ere ikusi ditugu, zure sareetan, Norvegian ibili zinen duela ezain beste. Hori da. Baziren, ez? Bidaia batzuk egiteko gogoaz deneukana. Bai. Lehengo astean, ibili nintzen Eskozia aldetikan, eta paisajea increíble, natura zoragarria, jendea justen una baino jatorrago, eta bai.
Baindik ditut hainbat bidai buruan, baina, bueno, hoia... Aipatu duzu ere lehen, eta justu bidaiekin ere zerikusia izan dezakez, baliabideen kontua ere izaten dela batzuetan arazo bat, proiektu guzti honekin ikusi dugu zure sareetan ere altusekin badaukazula harreman bat, horrelako markek laguntza emateko aukera eman dizute, hasi dira laguntza horiek iristen? Bai, zorionez, orduan nik jasotzeet beraien partetik materiala, eta nik ematen dizkiet beraiei hainbat argazki, eta nire sare sozialetan erreperkusio pixkat. Orduan, kolaborazio nahiko txukuna da, hasi oso pozik, alde hortatik oso pozik. Horrez gain ere ikusi zaitzakegu hainbat musika talde jarraitzen, edo dela argazkiak ateratzen, bideoak egiten, beharrezkoa da ere zuretzat ez da? Bai, netzate, bai mendia eta bai musika, nire bi zutabe oso garrantzitsuak. Eta bakat sortea hainbat musika talderekin lan egin detela eta oso eskertuta berekin. Bai, galdetu nahiko nizukena ere badela, erakusketara pixka bat bideratuta, nola sortu zen erakusketa egiteko ideia? Zure gana etorri ziren, zu joan zinen, nola izan zen? Ni jo nintzen, ni klub asko kanpinoko bazkida naiz, eta askotan jo naiz bai erakusketak ikustea, edo dokumentalak, edo txarlak, eta urte hasieran pentsatu nuen, eta duela 2 urte egin un lehenengo erakusketatxoa, eta oraindik mazkat gogoiek eta argazki gehiago. Eta idatzi nien, eta elkartu ginean, eta asko gustatu zitzaien ideia, eta gaztean naizen ez da ilusionekin esan zuten aurrera. Eta hori ekainan aurkeztu genuen, eta irai arte egongo da. Orduan, super pozik egia esan. Ikusi nahi duen oroko eraz, oraindik tartea dauka ikustera joateko, ez da? Hori da, bai. Eta Gordeleku izena du, behin gehiagotan aipatu dugu, zergatik Gordeleku? Gordeleku izenburua burueratu zitzaidan 2020an. Da zerbait dela madala oso garatutan eburuan, baina nik uste izena ematen diola, hainbeste saiakera, hainbeste argazki, hainbeste lurralde esploratzeko ilusio horrekin, askotan bihurtutela mendia nire Gordelekua. Eta oso momentu triste batean nagonean, mendira joten naiz. Eta oso pozik nagonean, mendira joten naiz. Eta azkenean, mendia bihurtuet, nire txoko goxo bat. Eta zein da zure Gordeleku normalean ohikoena esango genukena? Ernio, gure Ernio, eta Aiakuarriare bai. Aiakuarria bai asko maitatzet, eta hola gertu ditugun 2 mendi horiek, nire etxea dira. Hoi sentitzet. Erki, mila eskerra guztia kontatzeagatik, adi egongo gara zure sareetan Aiakuarriaren argazkia agertzen den, eta tartea dukagun ikusteko. Igual, agertzen den egun horretan telefonazo bat bintzat jo behar digu. Jo beharko diogu behintzat, bere poza helarazi dezen sare irrati bidez ere. Mila esker, guztia kontatzeagatik. Entzuleoak 11 eta 11 minutu ezer sentitzeko arrazoi berriak muganen kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak. Hau ere, Erkiren biderekin, ondo lotutako talde eta musika proiektua. Bizitza hotza
esan berriro Daitzultzen da berriz dena da Horretan bizitza ozen Denean zuetik isiltzen zara Beste olerki bat Obretan mundua usten ari denean Beldur zatozen Honetan gaur berriz itzultzen zarela Esan gazo, esan entzun nahi dudana Esan berriz da esan dena Ezer ez babaldatu Eta zure atik egin ez duzuna Bingoz egingo duzula Ezer ez badaldatuko Baina ezer zuek diozu ezer Ez dela mentatzarela Inoiz berriz aldatuko Emaia zu gelditzeko arrazoi bat Beste bita beste bat Ilun izango nauzu Baina Goizeko 11:15 minutu entzuleok, eta bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I put a spell on you Because you're mine You better stop the things you do I tell you I ain't lying I can't stand it. You're running around. You know better, Daddy. I can't stand it 'cause you put me down. Oh no, I put a spell on you. Diane, Vivian, Sharon eta Carol 40 urte zaritu dira irakurketa klub batean parte hartzen, hilabetero. Liburuen bidez, 4 emakumeak oso lagun onak egin dira. Egun batean, 50 Shades of Grey liburua irakurtzen duten bitartean, jakimina pizten zaie. Beraien bizitzetan iratzarraldi bat ere egiten du liburuak, eta plazerren bila ibiltzea erabakitzen dute. ...2018ko Book Club pelikularen sinopsia da irakurri berri dizuedana. Diane Keaton, Jane Fonda, Candice Bergen eta Mary Steenburgen aktorekin ez da harritzekoa filmak arrakasta lortu izana. Pentsa, 2023an bigarren pelikula bat egin zuten, Book Club The Next Chapter, edo euskeraz, irakurketa kluba bigarren atala. I love you, I love you, I love you anyhow. And I don't care. Eta hori egingo dugu gaur irakurketa klubei buruzko bigarren atalarekin natorreta. Oraingoan, pelikulan gertatzen den bezalaxe, emakumeengan oinarrituta. Really remarkable women for their time. They lived in a patriarchal society. Sorry I'm late, but I left late. Okay. So, Phoebes, what is the book about? I thought you said you read it in high school. Well, yeah, but then I remembered I started it, and then there was this pep rally, and I was on top of the pyramid. But anyway, what's the book about? Okay.
it's this tragic love story between Kathy and Heathcliff. And it takes place on these like really creepy moors in England, which I think represent the wildness of Heathcliff's character. I totally get symbolism. Friends telesaila ospetsuan protagonistak 6 dira, 3 gizon eta 3 emakume. 5. denboraldiko atal batean, entzun dugun atal honetan, protagonistetako 2 irakurketa klub batera joeten dira. 6 horietatik noski klubera joaten direnak 2 emakume dira, Rachel eta Phoebe. Because you're mine. Book Club eta Friends referentziak ekarri dizkizuet eta barkatuko didazue kanpoko referentzia horiek ekarri izana. Goenkaleko adibideak topatzen saiatu naiz, baina ez ditut topatu. Gidoietan irakurketa hitzen bilaritu naiz eta ez dago irakurle klubei aipamenik. Hori bai, zenbat eta zenbat testamentu irakurri zituzten telesailean zehar. Arraldeko eriotza kopurua, kezkagarria da oraindik ere. Fikziozko ikusentzunezkotik harago irakurketa klub ospetsuak bilatzen badituzu, errepikatzen den elementu bat topatuko duzu. Goazen lehenengoarekin. Oprah Winfreyren Oprah's Book Club. 1986an, sare sozialak agertu aurretik, Oprah Winfreyk Oprah's Book Club estrenatu zuen. Bere telebista programaren barruan atal bat bezala hasi zena fenomeno kultural bihurtu zen berehala. Oprahk hilero liburu bat aukeratzen zuen, egilea bere programan elkarrizketatuz. Oprah Winfrey efektuak autore batzuk bestseller bihurtzea lortu zuen. 2011an aurkezleak telebistako etapa ixtea eta ingurune digital berreira egokitutako Oprah's Book Club 2.0 kluba berrasmatzea erabaki zuen. Harrezkero, bizirik mantendu du elkarrizketa literarioa sare sozialetan, podcastetan eta Apple TVko bideo segmentuen bidez. Ia 3 hamarkada geroago, aitzindari nagusia izaten jarraitzen du. Oprah gabe, nekez egongo lirateke celebrityen irakurketa klubak, gaur egun ezagutzen ditugun moduan. Bi 2017an sortu zen Reese's Book Club, Reese Witherspoon aktorearen irakurketa kluba. Hello Sunshine ikoiztetxearen edapen natural gisa sortu zen, emakumeak historiaren erdigunean jartzeko helburuarekin. Horrela, Reese Witherspoonek bere hileroko irakurketa kluberako hautatutako liburuak emakumek idatzi eta protagonizatuta egon ohi dira. Hilero, Reesek bere aukeraketa literarioa partekatzen du Instagramen dituen milioika eta milioika jarraitzaileekin, eta efektua berehalakoa da. Salmentak izugarri egotzen dira. Liburu horietako asko telesail edo film bihurtuta amaitzen dute, hala nola Big Little Lies edo Little Fires Everywhere aktoreak berak ekoitzitakoak. Baina zalantzarik gabe gaur egungo irakurketa klub ezagunenetako bat Dua Liparena da. Service 95 plataforma ez da irakurketa klub bat soilik, urrats bat harago doa. Kazetaritza, bidaiak, kulturgomendioak eta jakina literatura uztartuz. Hilabetero, Dua Lipak liburu bat aukeratzen du, saiakera feministetatik hasi eta novelak garaikide itzulpenetaraino, eta mundu osoko milioika irakurlerekin partekatzen ditu. Gainera, bere podcastaren bidez, egiak elkarrizketatzen ditu. And I could take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way. Aipatutako 3 adibide horien arteko lotura argia da, ezta? 3 emakumeak dira. Ez da harritzekoa beraz, irakurketa kluba irudikatzen dugunean, emakumeen arteko topaketa bat irudikatzea. Baina horrela alda? Goazen hipotesiak gure errealitatera ekartzera. Aipatu genuen, Euskal Herrian, Barainaingo irakurketa kluba aitzindarietako bat izan zela, eta han hasi zena herriz-herri zabaltzen joan zela. Bada, asko dakite Nafarroan irakurketa klubei buruz eta beraz, ikerketak ere egin dituzte.
2023an Nafarroako liburutegi sareak ikerketa bat egin zuen Nafarroako irakurketa kluben eraginaren eta ezaugarrien azterketa izenekoa. Bertan agertzen diren datuak argiak dira. Irakurketa kluben parte hartzaileen artean 83% emakumea da, eta gizonezkoak 16% dira. Ikerketa haratago doa, gehien errepikatzen den profila 55 urtetik gorako emakumeena da. Arrazoien artean hauxe jasotzen du ikerketak. Irakurketa klubak emakumeen alduntzerako eta bizitza kulturalak garatzeko aukera bat dira. Proposamen hurbilak, eskuragarriak eta irikiak baitira. Parte hartzaileek beraiek inpaktuaren autopertzepzioan beren kultura orokorra areagotu eta garatu izana balioesten dute gehien bat. Alduntzea ari gara, halaber, bizitza kulturalerako motorra izateaz gain, emakumeek onartzen dutelako ezagutzak, interesak eta kezkak zabaldu dituztela, bai irakurketan, bai beste formula kultur batzuetan. Gainera, saio fokaletan autoestimu pertsonalari, zerbait egiteko gaitasunari eta oztopo edo muga pertsonalak gainditzeari buruz hausnartzen zuten emakumeen alderdiak agertu ziren. Baina bada ikerketan harrituta utzi nauen kontutxo bat. Honakoa ondorioztatu ahal izan zuten. Parte hartzen duten pertsona guztiek klubarekiko, irakurketekiko, saioekiko eta jarduerekiko konpromiso handia duten arren, emakumeak dira azkenean gehien utzi egiten dutenak. Zenbakietara ekarrita, gizonen 60%ak dio saio guztietara joaten dela, eta emakumeen artean 55% gutxi gora bera. Honek ere badu arrazoi bat. Emakumeek familia kargekin, ondorengoen eta helduagoen zaintzarekin, eta lan erantzukizunekin lontzen zutela gutxi egite hori. Ai, zaintza. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako datuei erreparatuz gero, datuak Espainiar estatuko barometroak ematen dizkigu. Gurean ere, emakumeak gizonak baino irakurleagoak dira. Emakumeen artean 72,3 eta gizonen artean 49,8 urren ez urren. Barometroaren arabera, irakurlaren profila honakoa da. Unibertsitate ikasketak dituen eta hiri giroan bizi den emakume gazte bat. Baina hori irakurketa klub guztietan islatzen da, hori aztertzen saiatu gara, Euskal Herriko hainbat irakurketa klubekin hitz egiten. Aipatu dugunarekin bat datoz hitzanitz irakurketa klubeko kideak. Jakin, bagenekien aurretiaz gehiengoa emakumezkoak izango ginela. Eta kideak apuntatzen hasi zirenen, ikusi genuen holaxe izan zala. Gure kasun 17 kide daude, eta horietatik 2 gizonezkoak eta 15 emakumezkoak. Gehi 3 sortzaileak ere emakumezkoak garela. Eta ez dakit zergatik gertatzen da hau, nik uste ez dula zertan esan nahi emakumezkoak gehiago irakurtze daunik, edo agian bai, baino badago hor zerbait irakurtzea soziala bihurtzen denean, hau da, partekatzea medio, edo beste dozein ekintza sartzen danean, adibidez, trianguloan liburuaren egunean ospatu zanen ere bai, kalean irakurtzea bertaratu ginen eta gehiengo nabarmena emakumezkoa zen. Orduan ikuste dut hori aspektu sozialen sartzen danen irakurketa, bai dala errealitatea emakumezkoak aientzen direla. Baina ez dakit zergatia zein izango otedan. Halare, gu saiatu ginen nolabait aliketa taldean itzena sortzen, eta hortarako, saiatu ginen genero ezberdinetako liburuak irakurtzen, autore ezberdinak irakurtzen, eta egia da, kasu hontan ez genura lortu, baino gaude kontentuz, adibidez bai lortu dugu 4 generazio ezberdin elkartzea. Eta hori bai oso interesgarria da, esperientziak ematen dizun ahotsa ezberdina da, gaztetasunak ematen dizun ahotsa ezberdina da, eta orduan elkar asko ikasten dugu azkenean. Eta hau lortuta behintzat honekin kontentu gaude, ea datorren urtea behi da lortzen duen ere bai gizonezko gehiago animatzea, baino
baino printzipioz lortu deunakin oso gustora. Run when you hear that whistle blow. Gako asko aipatu dituzte, eta, aipatu dute zeharka baita ere ez, dinamizatzaileak beraiek ere, hiru emakume direla, klub hau sortu dutenak, eta, hori orain arte ez dugu aztertu, baina, aztertzeko modukoa da, eta dinamizatzaile erreparatuta ere, antzeko joera bat topatu dezakegu Peleteneko irakurketa kluben. Irakurle taldeak feminizatuta dauden edo ez, nik gure esperientzia aipatuko dut, aitortu beharra dut, talde motorea, errandudan bezala, azkenan bagarela 3 emazte, Leiane Madariaga, Maider Arinordoki eta Niaur. Gehituz biztan dena Maialen Karrikondo eta Jeremi Larrondo, azpi egituraren aldetik eta batzutan ere bai idei ekarle nola ez. Hori talde motoreari dagokiolarik, Peleteneko irakurleen klubaren akuilu gisa. Gero, ze perfil datorren gurera, feminizatuta ez nezake erran. Ez nezake erran bereziki gurean behintzat, bada emazte irakurle haunitz, baina ez bakarrik. Zinez, nik hasteko ez dut hola bizitzen, gurera aski irakurle perfil orekatua dator, zentzu horretan, nire ustez. Hori baino gehiago azpimarragarria da gure izaera nazionala. Zenta erran beharra da, tarteka etortzen direla Iruñetik, etortzen direla Gipuzkoatik, badugu bat oso fidela etortzen zaigula aldi guziz Bizkaitik, eta usu bat direla Sibirotarrak, nola ez Basenafartarrak, Lapurtarrak ere aldi guziz. Orduan, hori guretako lorpen ikaragarri bada, helburua ez palin badare, manera izugarri naturalean egitena. Eta galdera honekin bukatzeko, erran beharko nuke badela hala ere guretako, gure irizpideetan kontutan hartzen dugun zerbait, eta da gomitetan, idazleak gomitatzen ditugularik, nahi ala ez, tendentzia, oren gutiago, baina uroski idazle emazten kopurua handitzen ari delako, gehiongoa ezpada, ez dakit, orain egiazki, zertan diren zenbakiak, baina kasu handia ematen dugula, edo saiatzen garela alden neurrian, orekatzen gure gomiten sexua edo generoa azken batean, ez? Kasu ematen dugu eta saiatzen gara edo aldizka egiten, edo baina kontutan hartzen dugun zerbait da, inertziak ere ematen balin bagaitu ere behar bada gehiago gizonek egindako obretara joatea, horri kaso ematen diogu. Eta, nik uste dut alde hortatik aski oreka ona biltzen dugula. Hemen ere tendentzia bat somatzen hasi gara, ezta? Euskal Herriko irakurketa klub guztiak behintzat ez daude feminizatuta. Hau da, Abadinoko Biburu irakurketa taldeko profila, adibidez? Gure kasuan ez geunke izango talde feminizeu edanik. Egiz esan neska zein mutil kopuruen eikoantzeko izeten da. Eta perfilei dago gizonez gehizen bat oso gehiago eta 5 urte inguruko gaztiek batzenga. Esan da, literatura ekiko interesa dekogunok, baina bebai, jente garriz ezagutu, saletasun bat konpartidu, edo plan diferentiek, ez? Ileko gogu edekogunok. Erraniko irakurketa taldeak ere, antzeroko zerbait aipatzen digu. Enuke esango gure taldea bereziki feminizatua dagonik, gure kasun 10 bat pertsona ibiltzen gera normalean, eta nahiko pareko gizon eta emakume kasu hontan.
Eta, bueno, gure gana gerturatu izan den profilei dagokionez, hasiera baten igual egon zan baten bat, berez ez zeukana ohiturarik irakurtzeko eta taldean bidez ohitura hori lortu nahizuna. Baina egia orokorrean gure gana gerturatzen den jendea badala profil politizatu bat, edo nolabait ja eztabaida konkretu batzuk edo eman nahi ditun borondate horrekin etortzen den profil bat, azken finean, gu ere gaztetxean elkartzen gea eta liburuak ere ez dira edonolakoak, ez? Badago hor bere hortan borondate implizitu bat, eta nik ustez gure gana gerturatzen den jende horrek badakila eta borondate horrekin ere etortzen dela, ez? Bueno, eman dizkigute gako batzuk, ez? Emakume batzuk egia dela hasieran behintzat, ausartzen zirela horrelako ekimenetara, eta horrek bultzatu zituela irakurtzeletasunera, eta gako desberdinak eman dizkigute, baina bereziki interesgarria iruditu zait, Galtzaundiko tertulia tertulia literarioko dinamizatzaileek esan digotena. Bueno, egisa da, soziologikoki bai emakumen parte hartzea ikaragarria areagotu dala, bai eremu publikoan, edo, esan dezakegu gizarteko arlo guztietan, eta irakurle taldeak ere, horren isla da ez dira, ez da, eta gainera esango nuke, irakurle taldeen formatuak kontzilioziroko erraztasun handiak ematen dituela, ez da? Zuk, hasiera batean mintzat, ariketa, irakurketa modu intimoan iten dezu, bakarka, etxean edo, nahi dan lekuan, eta gero hilean behin, normalean arratsaldetan izaten dira talde hauek, behin elkartzen gara, eta taldean elkartzen gara. Feminizatuta daude, bai, nik ez dute inolako arazorik ikusten, nire kezka da, ez dute ditugun irakurle talde hauek gutxiezten ideia honekin, baina hori beste kontu bat izango litzake. Gure kasuan, alare esan behar dut, ez dala horrela. Agian hor dago gure anekdota puntua, ez da, esan dezakegu, gure taldean parte hartzea librea dela, jende berria topatzen dugu hilabetero, baina badagoela talde fidel bat, eta erdia gizonezkoak dira. Aipatu du, ez da, ez ditugun gutxiesten irakurketa taldeak, pentsatuz emakumen kontuak direla, eta aurre iritzi horrekin, hori, gutxiesteko probesten ez. Egia da, urte askoz, emakumezkoen literatura izan dela etiketa bat, liburu dendetara joaten zinen, eta antxe zegoen apal txiki bat, emakumentzako literatura edo emakumezkoen literatura, maitasunaz, sentimentuez, gizonekiko harremanaz, eta hainbat klitxez hitz egiten zuten liburuak omentziren, literatura femeninoa zen azpikategoria bat. Literatura, asekasen barruan, ez? Literatura abizenik gabe. Hori daukazu, eta gero daukazu, horren azpian, literatura femeninoa. Literatura abizenik gabe, historio handiak eraikitzen zituzten gizonek osatzen zutena zen. Pertsonaia konplexuekin eta paragrafo luze eta irakurtezinez osatutako narratibak korapilatxoekin. Emakumeek berriz, liburu xumeak idazten zituzten, trama simple eta mundutiarrekin. Etxeko Andrek beren denbora galtzezaten maitasun historio handien aurrean, ez? Eta beraien duten bizitza zikina azteko liburuetan morgiltzeko. Hori da, burura datorren ideia azkarrena literatura femeninoa aipatzen balin badugu. Baina literatura maskulinoa aipatzen badut, zer etortzen zaizue burura? Ziurrenik ezerrez, ze ez da existitzen. Bilatzaile handietan ere jartzen balin baduzu literatura femeninoa, milioika eta milioika emaitza topatuko dituzu. Literatura maskulinoa jartzen balin baduzu, askoz gutxiago eta emaitza gehienak dira, existitzen alda literatura maskulinoa. Izan ere inorketzuen literatura maskulinoa kategoria asmatu. Maskulinoa beti izan delako unibertsala, eta mundu guztia izan dutelako, inetan gizonek, ez? Liburutegietan lehiku txiki bat gorde zitzaien emakumei, baina gizonei ez, ze beraiena da, benetan literatura unibertsala. Batira, aurreritzi hoiei buelta eman, eta oztopo guztien gainetik ikusi dugu,
ari direla irakurketa talde desberdinak Euskal Herrian zehar, literatura zaletasuna edatzen, euskal publikoaren artean. Eskerrik asko Goiuri Ezeiza Arandia eta eskerrik asko gure erreportaje hauek osatzeko eta ontzeko parte hartu eta euren pentsakerak eta osnarketak helarazi dizkiguten irakurketa klube hauetako arduradunei ere. Olat Salvadorren zaldi zuri bat sartu zaigu logelan guri ere eta bero ematen du, baina kantu honekin egingo ditu hurrengo 2 minutuak entzuleok, eta bagatoz puri-purian tartean zuentzat hainbat telesail eta pelikula proposatzera. Kimetatik eldu nahian erredurak babatuta birikak hortzetan hartuta batalka banan dudit kulpa ies egitearen bulka ninez neure txaia zaldi zuri bat sartu zait logelan atea itxi du ego aizeak irrintzi eginta sartu zait saelan zangoat jarri bihotz gainean zerbait daukat barruan baina ez dakit zer den zerbait daukat barruan zerbait daukat barruan baina ez dakit zer den zerbait daukat barruan baina ez dakit zer zerbait daukat barruan baina mesedez goazen Goizeko 11:41 minutu entzuleok eta gu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. Guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Entzuleo, hemen gara, esan da bezala azken minutu betan hainbat proposamenei heltzeko prest, Eneko Iturbetamendi gurera heldu da berriro, egunon berriro, Eneko? Egunon. Eta gaur lehenengoz, gurekin Imanol González Gurutxaga, egunon? Kaixo, egunon. Zuri beroak zine ikusteko gogoak entzen dizu, Imanol, edo zinea badaleku fresko bat zineaz gozatzeko egun beroetan ere. Hoxe nintzen pentsatzen gaur goizen. Egia da beti Zala txarra, ez? Beti lehotzen dugu zinea, eguraldi txarra egiten duen egun baten juteko. Eguko igandeak eta... Eta bada, baino egia da baita, olako berok egiten ditun egun hauetan zinea baita eskartzen dela, eta
Eta, bueno, behintzet aire girotua egoteko leku bat nahiko ondo hartzen da beti. Bai, nik galdetu izutola konturatu gabe pixkat eta galdetzen ari nintzen bitartean pentsatut, ostras, igual gaurkoa, biharkoa eta etzikoa badira zinera joateko egunak, Bai, eta bestela baita beste aukera daukazu mitoaroa jun eta eurizaparra batek bustitzea zu. Hori da gertatu zaitena nahi larun batean. Larun batean ondo harrapatu zintuzten, Bai, pistan egon nintzen. Eta ordu bete horregon ginen zai, mitoaroa 3 asteko, eta denbora hortan, ekaitzagatik esan zuten etentzala emanaldia, bueno, ekaitza guk ez genuen hainbeste nabaritu, euria bai egon zala, baina, bueno, hortxe egon ginen, sofritzen ordu erdiz euria, eta beste ordu erdiz, lehortu arte. Ni ostiralean bai nintzen nil taldea ikusten, hemen Tolosan San Juanen baitan jotzen aritu zen, eta momentu batean Tolosa osoan argia joan zen ekaitzagatik, eta kontzertua berare, minututxo bat edo, baina eten zen, eta uste dut ekaitzakan hemen ibili zirela, eta karga elektriko handikoak, beraz, auskalo, batzutan euritaan ez dugu ikusten ekaitza gertu egi, baina igual argindarrean eragina izan dezakete, eta bueno, gustora mitoarorekin. Bai, ondo. Lagun artean, garagardoak edaten, musika entzuten. Ekain albiter antzebilen. Antzebilen, bai. Entzuleok, tira, Imanol eta eneko gurekin ditugu, Oiuri eta Jun ere bai, eta hainbat proposamen baditu guztuentzat, eta uste dut jak Imanolekin hasi garen, Imanol zer horre hasiko zarela zure proposamenarekin. Bida, nik gaurko honetan ekarri zuet pelikula bat nik zinetan ikusi detena, baina guain ja nahiko zine gutxitan egongo dana, orduan, berez aukera bat dago, baina aukera oso gutxi. Da pelikula bat, Javier Marko zuzendariana, aurretik film labur batetik etorritako historio batetik garatu duten pelikula bat, izena dula A la cara, aurpegira. Bertan kontatzen da 2 pertsonaia ezberdinen historiak, alde batetik daukagu emakume bat telebista programa bateko aurkezle oso ezagun bat, bere alaba ospitalean dagona eta jende askok kritikatzen duna beak jarraitzen dula programa egiten eta ezer gertatuko ez balitz bezala bitartean bere alaba ospitalean oso gaixo egonda dagoela. Eta pelikula hasten da beste protagonista o beste pertsonaiak historiontako beste pertsonaiak Twitter bidez salatzen duelako bere ekintza hau da esaten dio ama gaiztoa dela, ama txarra dela eta ez lukela zehazki ez esaten dio, baina badakit hau baino zerbait txarragoa esaten diola, baina kritikatzen du nola bere alaba gaixo gonda, nola jarraitu ezaken telebista programa hori egiten eta oso ama txarra dela esaten. Eta batean, emakume hau agertzen da gizon honen etxean, esaten zuk nei edo zer gauza esaten aldiazu sare sozialetatik nik hori jan barra daukat, nik hori defendatu barra daukat, baina inorretzaizu etorri aurpegira esatea gauzak. Eta batean, emakume hau etortzen zaio, gauzak aurpegira esatea. Ondoren konturatzen gea, gizon honek gela bat, bere etxeko gela bat alokatzen dula eta bide hortatik topatu dula emakumak gizon honen telefonoa eta dena. Baina egia esan hasiera batetik ja nahiko premisa interesgarria iruditu zait, hori nola askotan sare sozialetatik iruditu zaigun gauzak esate ditugula eta batzutan atentzioa ditzeagatik, beste batzutan kasu honetan gizon honi gerta ezaion bezala bere gela horren alkilerreko anuntzio hori jende gehiagok ikusi ahal izateko berak nahi du viralizatu eta viralizatzeko bide bakarra da beste pertsona bateri buruz gaizki esake hastea. Baino egia da kasu honetan oso interesgarria gertatzen dela nola pertsona ezagun bat juten dan ez ezaguna edo pertsona oso random bat dan gizon baten etxea eta hori gauzak esateizki aurpegira eta denbora batez bere arazo mentalak ez baino osasun mentala kudeatzen dabilen bitartean emakume hau bizi da gizon kritikatu sare sozialetatik kritikatu gizon honen etxean. ¿Es aquí donde te pasas el día soltando la mierda que llevas dentro? Hemen protagonista gizonezkoa Manolo Solo da. Asko gustatzen zaite aktore hau. Gomendatu nuen duela hilabete batzuk La Quinta Portuguesa, gero Goya sarietan arrakasta desente lortu zuena, batez ere izendapenei dagokienez, bere ere protagonista bezala izendatuta egon zen, eta
Gero agertu da ez, beste paperak egiten El Buen Patrón eta horrelako pelikuletan, edo Cerrar los Ojos eta beste bat pelikula espainoletan, baina, bai, bintzat estimo handia diot, eta trailerra ikusita, esango nuke interpretazio ona egiten duela. Nahi gertatu zaiten justu pelikula ikusi baino lehenago, pereza pixkat eman zitela, Cerrar los Ojosen ondoren irutu zait, nahiko errepikatu dela papel hori. Eta aktore hau ikusietela ja nahiko papel antzekotan. La Quinta Portuguesan ere antzeko paper batean dago, eta hemen ere usain hori hartzen dionik, ez? Eta La Quinta Portuguesa ez ikusi, baina posterra ikusi ondoren esan hon, ez dakit asko ditzen diten. Eta haure enitzen jun behar, baina gero azkenen trailerra ikusi nun, eta trailerrak bai deitu ziten gehiago, ze, bueno, pertsonaia zaratago historiak bai erakarri nindun. Baina bai, egia da azkeneko urtetan, eta batez ez dakit urten behin, aida pelikula ezberdin bat estrenatzen, igual personaia ez dala oso antzekoa, baina bere aurpegia, bere aktuatzeko moduak badiala nahiko antzekoak, eta ez dakit. Pixkat, zentzu hortan perezita ematez ziten, baina azkenen asko gustatu zait. Bueno, hementsi Imanolen proposamena, alakara oraindik zinema areto batzuetan harrapatuko duzuena, eta tira, Manolo sola aipatu du, baina Sonia Almartxarekin batera, nolabait osatzen dute, bi koprotagonista hori, eta esan da bezala, ikusten biztazu bat botatzen balin badiozu zuen kartelerei, oraindik ikusteko aukerarik izango duzu. Gaur bertan, esaterako Ordiziako herri antzokian proiektatuko da, lehenengo bilaketa azkar bate eginda hori topatu dut, eta nola esateko lehen lerroko zinemetatik edo hiriburuetako zinemetatik garatago hegoaldean gehiago topatuko duzue, baina ikus dezakezue oraindik. Eneko, zein da zure proposamena? Bera, nik gaur ekarri dut, noski ja denbora bat, paneraman, gomendatu gabe, baina beldurrezko pelikula bat. Gomendatu edo, ez dakit gomendatu... Proposatu. Bai, proposatuko ez, asteburu honetan estreinatuko da, Ego Euskal Herrira asteburu honetan iritsiko da behintzat, eta hori da Obsession. Obsession, azken aste hauetan, beldurrezko zinema jarraitu ez dutenentzat, egon dira. Egoaldera asteburuan iritsiko da, eski paraldean badute dagoeneko, Bai, hori da. Gaur bertan Donibane Loitzunen ikus daiteke, Baionan ikus daiteke, mintzat, bi horiek topatu ditut Nikola bilaketa azkar bat eginda, eta ziur gehiagotan ere izango dela, datozen egunetan ikus bai, beraz, egoaldean itxaron egin behar. Bai, 26 dala, ostirala? Ostirala, bai. Osteguna, Ostiralean ja ikus daiteke egoaldeko bestein bat lekutan, Itaroan, Gasteizen Yelmo Bulebarrean, eta Zubiarten Bilbon, Garberan Donostian, ia denetan, bai. Ia denetan bintzat, iritsiko da, astebukaro honetan, eta, film hau, backroomsekin batera, izan da, nolabaiteko beldurrezko filmen olatu berri bat iritsi direla, bi film hauek, baita bi zuzendari oso gazterekin, ze batak 20 ditu eta Obsessioneko zuzendariak 26 ditu, orduan, badira bi zuzendari oso gazte, gainera biak YouTube plataformatik datoz, beraz, orain badator olatu berri bat edo badirudi olatu berri bat dena, beldurrezko zineman behintzat. Hau izango da Barbieheimer berria? Bi estreno aldi berean oso ezagun indienak proiektu aldetik, baina zuzendari... Baina ez da egun berekoa. Baina ez dira egun berekoa, eta gainera Barbieheimer, biziran bi film nahiko... kontrakoak. Oso momentu hortan oso moda jarri zien bik batea eta estreno nahiko aldi bereko hain zuten, eta... Berdina, etzen. Eta kontua da, nik pelikula hau ikusteko gogoak, asteburu honetan, esan dut Ego Euskal Herrira, asteburu honetan iritsiko dela, eta zer kontatzen du film honek, film honetan, Behar izeneko, edo Bihar izeneko pertsonaia badago, bera da protagonista eta bera neska batez maite minduta dago. Eta berak neska horri esan nahi dio maite zaitut eta berekin egon nahi du baina ez daki nola esan. Eta joaten da denda esoteriko horietako batera eta erosten du nolabaiteko objektu bat eta objektu horrekin desio bat eskatu daiteke. Eta desio hori eskatzen duenean esaten du. Niki, bere lagun hori, nahi duela, bere pertsonaiaz maite minduta egotea nahi duela. Karo, desioa betetzen da, eta ze gertatzen da,
bueno, ez dakitzea gertatzen den hortik aurrera, baino imaginatu dezakegu. Gainera ez da niretaz maimenteminduta egotea esaldia bakarrik, ez? Osea, Bai. niretaz erabat erotuta edo, osea, ez dakit nola esaten Bizitza duen. osorako uste Ez du esaten obsesionatuta, baina bai hori, niretaz erabat maiteminduta egotea, bai. Eta, obsesionatu egiten da. Nik hori suposatzen den behintzat izenburuarekin eta, trailerra ikusita, eta hori nire gaurko gomendioa. Gero baita, irakurtzen aritu naiz, eta filmaren aurrekontua etzen milioi batera dolarrera iristen. Eta lortutako dirua, usteet, orain ez dakit zehazki izan bada, baina 300 milioi dolarretara iritsi da, beraz. Hori ere, atentzia deitu ditan beste gauza bat izan da. Mazakit, nola bete, film internazional batek egin aurrekontu txikia izan da. Niri, atentzia deitu dit, horrek. Nik egia da, ikusi nuela lehenengoz trailerra eta esan beldurrezko da baino, igual deitzen dit, Hala ere, seguru naz dit ikusiko. Eski bakit horrelakotan gero. Trailerra bakarrik. So much. A love only the branch of a willow tree. Okerez banao, uste dut eskaini zizkiela 2 milioi euro pelikula hau inalizateko, baino kondiziotako bat zan bukaera aldatzea edo pertsonaian motivaziotako bat aldatzea eta beak erabakizun ez, gidoi galitzala zegoen bezala, eta ingo zula zeuken diru kantida horrekin, kasuntan ez esan dezun bezala milioia baino gutxikoko aurrekontu batekin, eta bai, hori egizan arrotasun asko ekubarrok ez du, olako gauzatiteko, eta asko konfiatu behar dezu zure gidoia oso ona dela, baina batzutan ondotaz da. Bai, hori da. Goiri nahizu junja. Hilingo naiz, Bai, ikusti zaitut. Eta bero honekin, atzo ikusi nuen egunkarian, larun batean, alegi izan zela Euskal Herriko punturik beroena. Alegikoa dago zabat. Uste dut bihar Julen ez dela etorriko. Oiz, bai, bizide dago. Uste dut bihar Julen ez dela etorriko. Julen gaur etorriko dela. Tira, sentimentu dut Julen ez dago, uste duzun bezain fresko leku hau. Ez, baina, alegi baino fresko dago gure laborategi, Desente fresko. Eta zinemaretoak esan duzuen bezala, asko zabeto. Are gehiago. 4 minutu eguerdiko 12etarako proposamen bat. June, bai, zuri tokatuko zaizue. Bale, nik dakart beste pelikula bat, estreinatuko dena uztailaren batean. Ojo, June, etorkizunean, ez da nahikoa txalotu. Aurrekoan egon nintzen etorkizunegi, azaroan, oain, uztailaren batean argitaratuko da. Etorkizun hurbilekoa da. Eta bada Enola Holmes filmaren hirugarren filma. Enola Holmes, esango nuke gomendatu nuela lehenengo pelikula bere momentuan atera zenean, 2020an. Jarraian bigarren atera zuten 2022an, eta hau da hirugarrena 2026an. Enola Holmes bada Sherlock Holmesen arreba txikia, nerabea. Lehenengo pelikulan ikusten dugu nola bere ama, Helena Bonham Carterrek antzestua desagertzen den, eta haren bilaketari ekiten dion, eta horra Sherlockekin lehen harremanak dituen, eta bigarren pelikularako bere detektibe lan hori gehiago garatzen da, eta gauzatzen da bere izaera hori Holmestarren familia horretan, eta hirugarren honetan ikusten deguna da, bi dinamika eta bi zailtasun ditu batez ere nagusiki. Batetik bere bikoteakin dago eta oso eroso ezkontzera doaz, eta ezkontzerako momentuan zalantzak sortzen zaizkio, gogora ezagun zen momentutan dauden, Ingalaterran, beraz, ezkontzen diren momentuan bere abizena galduko du. Eta horrek sortzen dio zalantza handia, esan bezala egin du lan handia Holmes abizen hori bere horretan, esango dugu irabazteko edo ez, eta hor zalantzak sortuko zaizkio. Eta ezkontzara doan bitartean, ikusi dezakegun bezala trailerrean, bere anaiaren baiketaren berri izaten du. Orduan, aurreko pelikuletan bezala, badauka abentura, misterioa, emakume protagonista baten
nagusitasun hori eta esan bezala, Millie Bobby Brown da Enola Holmesen aktorea, Henry Cavill Sherlock Holmesena, Helena Bonham Carter haien amarena, eta esango nuke itxura polita daukala, aurreko bi pelikulen linea berdinean jarraituko duela, hau da oso dinamikoa dela. Hori bai, norbaiti ez bazaio gustatzen protagonistak laugarren pareta hori haustea, ez ikusi. Zegune oro, hitz egiten dio enolak ikusleari. Lehenengo pelikulatik ez da aldatu eta asko hitz egiten du, gaina momentu batzutan zalantzata dena sortzen zaizu zurekin ari den edo historian bertan ari den gauzatzen konbertsazio hori. Baina hori uztailaren batean argitaratuko da Netflixen, eta hori da nire gomendioa, erresa dira ikusteko. Hementxe Juneren gomendioa, esan da bezala errepaso egingo du, enekok obsesion proposatu dizuez, zinema aretoetan dagoeneko iparraldean eta ostira lontatik aurrera hegoaldeko zinemetan. Imanolek alakara, hau esango nuke hegoaldeko zinemetan eta herri txikiagotan eta hiriburuetatik urrunago erresago harrapatuko duzuela, eta Juneren proposamena, Enola Holmes 3. Lehen sarreran aipatu dut, baina beste proposamena da Toy Story 5 ikusi mesedez. Oso polita da, benetan. Ematen du teknologiarekin bakarri daukala zer ikusia eta aurren arteko harremanak ere asko lantzen ditu, nola harremantzen diren eta jolasak zenbat laguntzen duen. Oso polita da. Entzuleo, guk agur esateko ordua dugu, Julen Goikoetxe Orbegozo lankideak esan digu, alegin 35 gradu egiten dituela dagoeneko, temperatura hori bera dugu guk Tolosan bertan, Donostian esaterako oraintxe esango nuke, temperatura pixka bate gorago dagoela, 36 gradutan, eta Euskal Herriko bestein bat hiriburuetan ere, gora eta gora, 40 gradutatik gora kokatzeko ia leku guztietan, Iruñan oraintxe ere, temperatura goruntz, 35 gradutan, baina denetan ere, sentsazio termikoak desente gorago, 39, 41 gradutako sentsazio termikoak, batez ere, entzuleok, saiestu bazkalosteko ordu horiek, egunaren erdiko orduak, gaur arratsaldeko 7 arte edo, beroek oso gogor joko baitute. Alarma gorria ere deituta dago, eta beraz, hartu kontuz gaurko eguna, baita biharkoa ere, hidratatu ondo, eta segi batez ere, adituen adierazpenak. Lantalde, bagoaz, entzuleok bihar goizeko 11:05 ikusiko dugu elkar, eta guk orain albezela kudeatuko dugu beroa. Agur! Keep calm and bigarren kafea.